delikata izan da, nahi zenuke osoan. Gozotasun horregatik maite zaitut osoan. Kufia lepoan, horra zein gazte doan, wafa, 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 sua bihotz ondoan. Kufia lepoan, horra zein heldu doan, wafa, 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 sua bihotz ondoan. Bakari sustrea, gure olibondaren manifestua. Zuhaitz bat, mundu bat. Gaur hemen elkartu gara ikastelako txokonetan zuhaitz txiki bat landatzeko. Euskaldurentzat aritza indarrik urten bezala, palestinarrentzat olibonda euren ikur garrantzitsuen. Gaur lur honetan landatuko duguna ez da landare bat bakarrik. Gure elkartasuna eta itxaropena dira. Olibondak oso zuhaitz gogorrak dira. Urte asko irauten dute biziren eta euren fruituekin familiak elikatzen dituzte. Palestinan olibondoak bakearen eta familiaren senale dira. Baina gaur egun hango umeek eta familiek ezin dute bake horretaz gozatu gerra eta indarkeria pairatzen ari direlako. Zuhaitz hau landatzen dugu munduan gertatzen ari dela ez dugulako ahaztu nahi. Ez dugu nahi hango aurren egoera ahazturik. Landare honek gogoraziko digu egunero, ume guztiak dutela jolasteko eta ikasteko eskubidea, inork ez lukela beldurrez bizi behar eta herri guztiek dutela euren lurraldeen aske izateko eskubidea. Guk, LH5 eta 6ko ikasleok, mundu hobe baten alde egin nahi dugu. Zuhaitz hau hazten ikusten dugun bakoitzean, gogoratuko dugu bakea zaindu egin behar dela, eta bakearen eta bizikidetzaren aldekoak izango garela. Gora elkartasuna eta gora bakea. Palestinako herriari eta gu bezalako umei gure besarkadeari beroena bidaltzen diegu hemendik. Haiei esan nahi diegu ez zaituztegu ahaztuko. Kufia lepoan, horra zein apaldoan, wafa, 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 sua bihotz ondoan. Kufia lepoan, horra zein arrodoan, wafa, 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 sua bihotz ondoan. Etxe apurtua izan da, zutik zaude ukoan. Etxe apurtua izan da, zutik zaude ukoan. Osotasun